begira ustekabian. Guztiz ustekabian, ze jakina zazpi mendeetan olakorik ikusi gabe. Eta enuen uste honek, e, batez, e, bai, honek emango zuenik. eta hor duen ustekabian, baina behar bestetik ikaragarri postu nintzen, hain zuzen, e, tradizio zera bat, zozo bat, hautsi egindelako, eta uste izan ez baita ere aurrera begira ba, aurrekari bat ipintzen duelako urrengo aite santuek ere e, antzeko zerbait egin dezaten eta ikusi ez dezagun aurreko aita santuaren espektakulo triste ura e, za bere zaratzaroan bere gaix gaixotasunak bere gaitzak erakusten munduari e. tradizio hori nikuste o, historia elizaren historia ikasi izan dugunean babeti ikasten genuen batena izan zen Clement, Ez, eh, mm, bosgarrena, eh, ba ez, ez nahi goratzen momentu honetan. Bueno, mila, mila irureun eta ez erdinguruan, erdin guruan, eman zuen, Celestino bosgarrena. Celestino bosgarrena izan zen, eta monje bat zen, da monje berak ez zuen aite santua izan nahi, baina egin zuten, eta orduan ba, berak batzuk egin zituen aite santua izan zuen, eta hori, horrela, norberaren gogoz eta libertadez eta emandako dimisio bezala, ezta? Beraz badira hori ez azpimende edo. Tordun ta gero egon dira bestelako zerak, ezta? Bestelako aita santuak bat estarruan e, zeudelako edo kartzelatuak edo ta behartuta, no Labai dimititu dutenak, baina bueno, tradizio hori hor eta zera, nik uste eta dizo oso bat ez duka zei inungo oinarri oize, inar, historikoa izango du, baina besterik ez ez da. Eta hor ba, uste dute, alde horretatik Aita santuak, behar duela, osasun honean, buruz, espirituz eta gorputzez ez, ba, bere lana betetzeko ez Urteak aparte, Aita santu hau, ba, ezagutzen genuen aurretik, ba, kongregazio dotrina, e, zera, dotrinaren kongregazioko izan zelako ez da. Eta, bueno, bere, gora berak eta bere jokabidea eta, bueno, dana dala, nin egia esan, personalki esan da, e, konklabean sartu aurretik, itzaldi bat eman ziren bera kardenalei honek, e, zerak, e, orain dimititu duen eta santuak, or, e, ditzaldi bat eman ziren, benetan izututa gelditu nintzen, Bueno, zutu da nintzen, itzaldi bat oso osoik ikaragarri iruditu zitzaidan gaurko munduari begira edo. Hau da, tremendista gaurko zera, e, munduari eta begira. Bueno, zer gertatuko eta bera utatu zutela. Benetan, egia esan, ni gelditu nahi bala ze, damen. hemen. Kondenak eta zer eta euskola zer zen handik, izaldiaren arabera, ezta? Bakarrik gertatu da gero, lehenengo entziklika, Egin zuen, nik uste, oso ona, hau da, utzi zituen bestelako kondenak eta bestelako eregiak eta bestelako erratibismo bat zer erratibismoa zen, munduaren, gaurko munduan erratibismoa hori hori zen salatzen zuena bere itzaldian. Eta gero lehenengo entziklika izan zen oso ba, interesantia, interesantia, bueno, teologia aldetik ez zane eh, munduko arazoetan ez zan sartu baina, bueno, eh, txokuna iruitu, txokuna ez ona iruitu zitzaidan. Bueno, e, horrekin eta gero da, bai, badakigu, best aurreko aite santuaren jarraipen egin duela, neurri lekua gauza askotan behintzat, eta gero batik hau da, bai, e, bere gobernua, bueno, bai, eta aldetik eta izan da, ba, uxe, eskumati deitzen duguna, ezta, da? Nik ez dut, ez dut, bueno, egia esan, enaiz oso jarraitzaile urbilekoa, e, zer batik edo elizako jerarkiarek enzare gertatzen den, enaiz jarraitzailea. Orduan, en nukeukiko horrela eritzi zera bat, ba, undi bat, aber, ze nola baloratzen dudan. E, bueno, dana dala, ez dut uste, e, zerak, elizak behar zituen, hainbat erantzun gaurko munduari begira eta, e, eman dituenik. Gero itxita, bai, bat Eliza barrura itxite egon dela baita ere problema alako problemak ere gertatu zaizkiolako ba, pedofiliarena eta bestelako Eliza barruan bon azkena el batilik esaten duten hori. eta barrura begira problema handiak batik non bertan seguruenik eta gero Eliza ere bai. Orduan munduari gaurko munduari begira eta gizarteari begira. Nik uste pizkatxoat barrura begiran gobernatu duela. Hori dan ere eritzirik horrela borokorra ez da. Eta barrura begira ba problema desente sortu zere bai, pizkatxo bat aldetik eta pizkatxo bat zera edo eh bueno, eh gaurko arazoei begira beste erantzun batzuk eman nahi zituen teologo eta bestelako apaiz eta bestelako jendearen aurrean, uste, ba jokatu izan duela oso uste, gogor eta bonu bain bate daukagu aita santu honen garaian ba, bastartutak elditu dena, ez e, e, apaizetan, teologoetan, eta ber. Da, hor badago hori ez dago esaterik, hor ez dago ez seguru dagoela problema latzen batez, nik uste. E, zer den edo zen batera den ba ez dakiku, inork ez dakigu. E, horregatik dimititu duen, begira, e, bai, partez baliteke. baina, bueno, nik uste aite santu inteligente bat, e, bori bat, hori ez egin eta bestetik berak nere ustez da, ez zuen eman nahi aurreko eta santuak eman zuen espetakulura. Eta hor hor, ba, ba, bueno, ausarta izan da, hain zuzen tradizio handi bat, luze bat, autzi duelako. Hor duen hori ere badagoela. E, bestelako arazo hauek eta, bueno, bai, bueno, lotuta daude, seguruenik, ez da, hau da, gauza hauei eta problema hauei, batik bertan edo telista orokorrean erantzuteko guztupal espaldin ba naiz, ba, bueno, utzi dezadan, eta ez naiz gauza honi aurre egiteko, edo, edo eta problema, edo, edo emengo, emengo aparato honi aurre egiteko. Horregatik ez dut uste, ni neuk ez dut uste, hau da, razoio honengatik. E, italiarrak, bueno, jakina, azken bi haitu zantuak ez dira italiarrak izan, beste lan historia luzean italiarrak izan da, izan e, dira. Eta, bueno, bai, bai, bueno, balitxeke, baina, bueno, ez, italiano izatia nik ez nien dut uste. Be. Hau da, horregatik eh, sortu diren problema hau, italiarra bai alz, italiarrak izatea, italiano bat iz, izan dadin, eta horren borroka egitea, ba, bueno, balitzik, eh? baina ez dut uste, ze bestetik, nik uste orain dikeren aiz eta poloniar bat eukilen, eta orain gero alemaniarra, Bueno, italiarrak agintzen duten ikuste zeran batik anon, eh? eta e, geien gehien bat, gehien bat. Eta ez dut uste, ez, ez dut uste horregatik e, zera. Hala ere, pentsatzen dut bereiek italiarra aukera, e, or, orain guau, Italiarri izatea, nahiago luketela edo, ba, balitxek, bai, baina ez dut usta inbesteko problema. Italiarra gainera, bueno, ez dira, bai, badira e, mundu osoa bezala peskatzua nazionalista, no baina ez dut uste, eta gero, kriterio, elizari buruzko kriterio aldetik, Mm, ez ez nuke. Nik uste dut uste, bueno, Italia ni bizi izan naiz urte askotxotan, eta ez dut uste problema hori denik. Uste, bai, ez sortu dute leku askotan, gipuzkoan eta beste lekuetan ez da. Eta hor gaude, e, orduan, e, ikuste, bai, eutxi nahi izan zuten, lehen euki dugun gara batean euki dugun bon, apespiku, ba, bon, aurrera zale edo irekiagoa edo bestelako urbilagokoak zirenak seguruenik, ba, honek eutxi izan, eutxi egin nahi izan du hori. Et, hautsi edo bai horregonda politika bat. Ez dut uste, bueno, ez diota zera hori zuzenian aite santuari botatzen jakena. Apezpikoa da izendatzeko, aite santu enteratuko da behar badan dezazpi urtera izendatu duela, edo bueno, firma ematen duenean, firma berak ematen baitu, ez da? Izendatu berak egiten du bai. Baina, bueno, tartean daude, ba, zerak enuntzioak eta marrilgo konferentzia eta gero erromako kuriak eta orduan, baina, bueno, ala ere, esan behar dago, Gine, azken da, erantzule, azken erantzule, aita da, bera ez, da, aita gotzainen ez izen da penean, eta beraz ez zaio ez erantzuk izenak endu behar, baina zan nahi dut, bai, hau da, aparato handi bat dagoela, eta orduan aparato horrek funtzionatu du, ba, pespiko hauek izendatzeko. Nik uste dagoela, batetik, eh, Elizaren jarrera defentsibua, Elizarena, e, bueno, gizarte edo gaurko mundu edo sekularizazio edo deitu de, nahi duzen bezala. Horren aurrean oso defentsibua uste dut. E, nahiko irizpide negatiboan alde horretatik. Eta gero, eh, Eliza barruan ba, egon daitezkeen bestelako tendentzia. Bueno, ba, Elizak elkarrezketaz, berriro ere Juan Paulo Ez, e, joan hogeita irugarrenak kontzilio egitean, esan zuen aireki ditzagon lehioak aize berria sorda sardadien elizan, gaurko munduaren aizeberria berria Orduan horri diotela, nik uste horren aurrean e, negatiboa iruditzen zait. Bai, bai. E, hau da, arregiren arazoa munila baino lehenagotik da ez etorren, e, arregiren arazua pespiku, Hemengo apespikuarekin baita zerbait, baina batez ez ere Espainioak, bueno, apes, apes zetorren. Eta, bueno, hemengo apespikuak ere aurrekoak uriarretek ere intervenitu behar izan zu, beha, no, intervenitu zuen. Baina, bueno, eh, ondo nahiko gauzak eh, bazirudien baretuta edo ondo zikoa zela, baina, eh, bai, hau etorri zen, eta, bueno, inguruan, e, eh, bere izendapenaren inguruan. Hau, etorri zen bere aixilara ez deko bono, ba, ba, ba balitxeke, balitxeke. Hau da, gauza batzu lotzeko etorri zela segurua da nik uste hau da Gipuzkoak gauza batzuk aldatu behar ziren, lotu behar zirela eta tartean hori ere egon Espainiako apespikuek hau proposatu zutenean edo proposatu edo bai ona ekarri zutenean. Espainiako konferentziaren, jakina, konferentziak edo nuntzioak edo bai. Azkenean izendatu emengo, bai, itzen duk egiten du esan dizu bezala, baina tartean daude bestelakoak. Orduan hor politika bat egon dela. Konferentzi, Espainiako konferentziaren aldetik nik garbi dagoela. Euskal Herrian gauzak lotu behar ditugu bestera batera. E, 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 orain e, bon, ikusten ari garen ez, kardinalak, e, e, bueno, batetik izendatzaileak edo tradizioz horregon zan, austuretxo, austuretxo bat edo bueno, aldaketatxo bat behintzat, tradizioz kardinalak dira, bueno, ia erdi harotik uste dut, e, kardinalak dira, aita santua izendatzen dutenak. Orduan, Agora indala, ez dakit ama, amarrez gehiago izango dira, ez dakit hogei bat, hogei bat urte edo, zein Paulo Zeigarnak usteot jarri zuela, laro urtetik gorakoek ez dute parte hartuko aita santu izendatzen. Beraz, kardinala apai, baina laro urtetik beharakoak izan behar dute. Bueno, ala ere kardinale badute orain zer esan inun eta orain erroman dira kardinal guztiak biltzen hau da belar ogitik gorakoak ere bai, eta, bueno, Elizaren arazoak ba, aztertzen ibiliko dira, horta hortarako dela uste dut, eta horren arabera, ba, bueno, ze aita ba, santu moduko behar da, behar dan aukeratu edo. Gero ba, egingo dute zera manatu zuek, zaharrok hemen, zaharrenok hemen, eta beste zaharrok goazen e, zehara. Kapilla Sistinara, eta han inguruan, bueno, Kapilla Sistinara egiten bai, bai konklabea esaten dena, konklabea badakizu, bueno, badakizu zer esan nahi duen, ez da, hau da, giltza zitsita. eta han egon behar dute orduan, eta santu atera arte, Eta botazioak eta nola izaten diran begira, ba, ez naiz interesatu eta ez dakit nola izaten diran, ez da. Orduan, bueno, sekretupean egon behar dutela, itxitekon behar dutela, ez dukatela harremanek eukitzerik zerarekin, e, kanpoko kanpoarekin, komunikabideekin eta, eta hor da gaitik konklabea, ba, izateke, itxitura, egin behar dutela. Baina, bon, hortik aparte, eta gero, ba, zufumataren atuari badakigu, ez da, ba, bon, ateratzen espaldin bada, erretzen dituzte, ez da, gizera erretzen duten, Horein, auskalo, edo zer gauza, behar behar da gasolina, eta edo zera, edo petroleo bat orduan e, zera kebeltza ateratzen da, eta, bueno, ja, akueratzen dutu nean, e, kez, e, kez huria, eta orduan e, zera, zein izaten da diakono, edo proto diakono, dizekin nola ditzen dioten kardenala, bueno, behizatzera, vemos papam, bat ikanotik, eta, bueno, ba, ia bat eta, bueno, kampaiak okazten dira. Eta ah. uste problemarik, nik alde hortatik ez dut ikusten. E, Problema gehiago ikusten dut, Bueno, Afrikarrak ere Vatikanon bertan ere badabiltz e, kargo hondiekin ere bai, ez da beltzak eh, Vatikanon badabiltz batzuk asko ez dira izango, baina bai. Eta hoietakoa dela uste dut gainera kandidato etako bat. E, hau da, abrikan bertan baino gehiago non bizi dena. E, batikanoko ez da egizek argotan. Eta, bueno, ez, ez, ez dut uste problemarik izango litzatekin? Bueno, ez da, iru eta zentzu gabia. Ez alde hortatik elizak nik uste, ez liza ez da razista, ez dut uste. Eta elizarrak ere ez dut uste. Alde hortatik ez lehoke problemarik. Uri zait. Bakarri problema egon daiteke, Azkenean da ze aite santu modu ez eko loretako nahi dugun. Itse, bueno, esaten, dote, esaten dute irurugetan urte ingurukoa edo beragokoa ere izan daitekeela. Bueno, nik uste beragokoa beharko lukela. Hau da beragoetan urteko aita santu dagero, ez ikusi behar. Jakin da gero, ez dugu la beragoetan urte bizi behar eta santu horre menpe. Bueno, pentsatu hori pentsatu ez da? Baina, bueno, berrogeta ber, urteko niri gustatuko litzaidake eh aita ustut kardenalen artean bueno aita santua izan zitezke zeu kristo baldin bazara beintzat hau <laughs> da izan gaitezke dozen ezta eta um, bueno oraingo ze makumeak ez nun baita <laughs> baina gizonezkoak bai eta orduan alde horretatik ordu gazte bateria kardinal izan beharrek baina ez hori txarrez edo bonos ezkenia ez dut uste karrin aparte aterako atarako denik. Beraz, hiruroketa margotu bat urte behintzat izango ditu. Kristautasunaren e, neurria juzgatzen baldin badugu, ba horixe, e, aita santu aukeratu behar dela eta zein interesa duen jendeak, ba begira, esan dezakegu, zerak? <laughs> Zer egin bortantzia, fisio handia duela, baina, bueno, azaleko iruditzen hitzen da. Hakina, ez alde hortatik, ez Euskal Herrian, bueno, krisi bat, krisi, bai, Kepsia autosunek kresien dagoela, ez dago zalantzarik. Eliza kresien dagoela, ez dago zalantzarik. Se, aparte, seminarioak ustuta, aparte, komentuak ustutza er, eta zera. Baina, baina, eta Elizak, noski. Eta gero Elizak e, jerarkiak, esan dezagun, bai, ez duela alako pixurik, eta, bueno, Eliza berak, ez da, ez, ez duela alako pixu sozialik. E, nik uste hori dan egia dela baina bo, no, nuen neuk eskatu, aurra esango bat dizu, krisian dago, baina hori da, tremendismoa da. Bueno, bueno, krisian badagoela badakigu, baina bueno, nik uste gizarteak eta Elisa berak, ez duke izan beharri gizarte osoa, Elistarra, ez seguru Eliza minoria bat izan da, ba, Ba ez da, ez da horregatik ez da mundu erortzen, eta seguruenik badu gainera e, alderdi positibo bat esango nuke, horreko kristi hauek ikartzen dut alderdi positibo bat, e, berrikuntza bat e, egiteko erizabarruan ere. Bueno, nik uste urte askotarako minoria, e, minoria bai txikian bizi, biziko dela, eta behar bada, bueno, bo borroka, hau da, e, gatazkatzua izango dela, hau, bizitukun krizia, etorri da, baina oraindik jende asko dago asumitzen ez duena, jende asko, bai, e, zera, asumitzen ez duena, eta, eta beste batzuk berrez asumitu, eta bono bat situazio, eta horren arabera berrikuntzak bilatzen dituena, eta hor gatazka batean biziko gara, Eliza ber, ber, barruan ere, gatazka batean biziko gara, pentsatzen dut, e, bai, tendentzia ezberdinetan, Baina, bueno, nik uste iritsiko dala futuribileak ez ditut egiten, baina nik uste bai e, zera bat, Eliza txiki bat. E, bai, e, gizartean bere presentzia eukiko duena, baina ez hegemonia inolaz ere euki izan duena, eukiko ez duena, eta hori nik uste jarraituko duela, jarraituko dugula. Gero zer gertatuko, zehistoriak enbeste bueltan batan da ditu, badakizu Afrikan, Afrika izan zen, irurugu, bueno, lehenengo mendeetan, tange, eh, zera Afrika iparaldea, bat ez ere, ez da, Afrika iparaldea. Bat ez ere, Afrika iparaldea. Ba, Elizaren eh, zera, zentrori nagusien eta Romakin batera, eta gero etorri zen zera bat, krisi bat, eta, bueno, krisi politiko, eta zera musulmanak, eta, bueno, le musulmanen lehenagotik, ez da, eta, bueno, orain ez dago, ja, ez historia ez Orduan bueltak ematen ditu, eta, bueno, emezak gertatuko den emendik egun urtera, ba, ez dakit, nolaz,